Beasaingo udala, konkretuki berdintasun saila parte hartzen nahi da matazak indarkeria sexistaren aurka. Datza artile ehuntzea eta zabaleraz izan behar du 30 zentimetro eta luzera nahi izan haine. Da sensibilizazio kanpaina bat. Eta guk hemen dio, Beasaingo udalak eta berdintasun sailetik Beasaingo herritar guztiei, bai neska, mutilei, helduei, deitzen diogu parte hartzea. Proiektu interesgarri bat iruditzen zaigu. Hasten gea gaur, asteazken hori izango da, bi asteen behin, 6-etatik 8. Bakoitza nahi dona bere etxen indezake ehundu eta hemen jarriko da, udaletxen bertan jarriko da hemen beran kajatxo bat, nune hor utziko da eta helburu da azaroak 25 ehuntzen dana kalen jarri. Ez dagoen dio toki erabakitzeko dau. Eta animatzea herritar guzti parte hartzea.